Ura da, gu gara. Uholdea datorrenero, kontuz jokatu. Fernandoren egia, uholdeak ohi baino askoz ur gehiago dakar. Hortaz, uholdeak espazio askoz gehiago okupatzen du. Uholdeak bere egiten ditu normalean, ibaiarekin lotzen ez ditugun eremuak ere. Eta ura indar eta abiadura zeharo handiagoan jaisten da. Uholdearen parean jartzen bazara, arrastaka eramango zaitu. Ur goraldietan kotxearen bila joateak, ez du, ez hanka, ez bururik. Uholdea denean, ez joan ibai ondoko baratzera. Adi, euri egunetan ibaiaren parean egiten diren kanpaldiekin. Ez! Ur goraldiekin, jolas gutxi, asko balio du jakin minak, gehiago buru azkarrak. Aurrena, pentsa zugan, maite zaituztenengan, eta zu salbatzeko bere larrua arriskatu behar dutenengan.